Beraz, arratsalde on deneri. Mila esker hurbiltzeagatik hitzaldi, topaketa, tartarikan ibiliko gira gaur. Beraz, aipagai izanen dugu Latinoamerikaren zain urratuak, Eduardo Galeanoren liburu famatua, eta zuk Iñaki Alegria irakurri eta itzuli duzu Euskarara. Beraz, zu erakaslea zira eta UEUren zuzendari ohia izan zira beste askoren artetan. Beraz, gaur egun orte izan gira, mentaliburutegian, beraz, egunon deneri, eta beraz, Eduardo, janen dautzut, hasiko gira aipatzen segidan zure lana, eta janen dautzut, zer izan da liburu horren itzulpenaren abiapundua? Bai, egunon, mila esker konbidatzeagatik, bai Eusko Ikaskuntzari, bai UEUdi eta bai mental liburu dendari. Eta bueno, liburu hau nolabait izan da nire ermetletaren emaitza bat. Ni duela 40 bat urte, Komite Internazionalistetan nengola, Nicaragua sandinista garaian, Donostian erakusketa bat antolatu genuen Latinoamerikaren inguruan. Eta ni Euskaldun berria nintzela, esleitu zidaten Galeanoren liburu honen zati bat itzultzea. Eta ni hausatu nintzen eta itzuli nun, halako esaldi eder ez betetako liburu bada. Eta esan dugu, liburu hau euskeraz, liburu honek euskeraz beharko luke. Baten batek itzultzen du. Eta, bueno, 40 urte pasa ziren, Galeanoren liburu batzuk itzuli dira euskerara, baina hau ez, eta orduan ermekleta tokatu zitzaidanean, esan duen, ze proiektu egin dezaket nik, eta esan duen, lehenengoa, inok itzuli ez badu, nik neuk itzuliko dut, eta horti da. Bikaine. Eta orain, beraz, beharrik erretetara iritsi zirela, hori itzulia izan da azkenean, zeren egia da liburu nola ezan ezin da ez aipatu Latinoamerika aipatzen delarik, eta nola ezan gaur egun biziki famatua da, eta doktrina inguruko bat bultzatzen du. Edukiaren aldetik, izan dituzu zailtasun batzuz, nola egin duzu? Edukia, liburua jende askok ezagutzen du, erderaz irakur nahi duelako, baina irakur nahi ez duena dentzat edo gogoratzen ez dena dentzat, esan behar da, historia ekonomikoa den liburua dela, baina idazteko modua, pixkat Galeanok esaten duen bezala, berak nahizula historia ekonomikoa kontatu, piraten eta amodiozko novelak idazten diren bezala. Eta historia kontatze, nahizun modu originala eta nolabait akademiari egiten zion kritika, esanez minoria batean eta nolabait diskurso oso nolabait pedante edo elitista batean geratzen zela, beda divulgazioa egin nahizun, eta hizkuntza aldetik originala da, eta historia kontatzeko modua ere oso originala da. Mendez mende edo urtez urte kontatu beharrean, kontatzen du produktuz produktu. Orduan, lehenengo protagonista dira nolabait, lehenengo kapituloan metalak, batez ere urrea eta zilarra, beste batzuk gero, bigarren kapituloan elikagaiak, batez azukrarekin hasten da, baina gero banana, kafea, kakao, eta hirugarren kapituloa da energia batez ere. Petroleoarekin, eta beste kontu batzu, baina oso zentratuta dago petroleoan eta hola. Eta hori da liburuaren lehenengo partea. Bigarren partea behar naiz da gehiago deskriptiboa. Eta orduan
adi dela pizka produktu bakoitzarekin, odun produktua, berak esaten duen bezala, esleipen hori, kapitalismoak egiten dion, herrialde bakoitzari esleipen bat egiten dio, eta askotan da, hori Kuba, azukrea, Brasil, lehen azukrea, eta gero kafea, Ecuador, banana. Eta esleipen hortan aprobetsatzen du kontatzeko herrialde horren historia. Kuban iraultza zer gertatu zen azukrearekin iraultza eta gero, hainbat gauza, ez? Edo bigarren kapituloan esklabotza, nola langileak hola esplotatzen ahituta bukatzen asko hiltzen dira, eta nola behar diren esklaboak azukrea eta horrela ateratzeko. Eta batez ere deskribapena dira. Bigarren partea da gehiago hausnarketa. Eta dira beste bi kapitulo, laugarrenean hausnarketa da batez ere nola Latinoamerika edo Hego Amerika aberatsa izan da, nola pobre izatera iritsi dan, eta aldiz Ipar Amerika pobre baliabide naturaletan pobre izan da, iritsi dan aberatsa izatera. Eta kontradizio horren zergatia, eta da halako hausnarketa bat, eta asko lantzen da herrialde horien independentzia, eta nola independentzia eta gero, batez ere inglesen eragina eta hola, eta nola jarraitu zuten kanpora zerbitzatzen, ez? Eta ez zuten egin, nolabait, benetazko iraultza bat, bertako merkatu bat, bertako burgesia bat bultzatzeko, eta gero, bosgarren kapituloa, bi kapitulo hauek ez dira inezagunak, lehenengoa dira ezagunagoak, baina bosgarren kapitulo oso interesgarria da, neoliberalismoaren iragarpen bat da nolabait, terminoa erabiltzen ezenean, eta batez ere kontatzen du nola multinazionalak nola iristen diran Latinoamerika da, eta Volkswagen, IBM, eta nola hori ere azkenean erabiltzen dute hango aberatsagoak izateko eta pobreak gero eta pobreago izateko, ez? Hori da pizkat edukia, gero badu sarrera bat, entzun dugun hori pizka laburpena, bere tesia nolabait kontatzen duna, eta gero oso polita da, azken kapituloa, edizio guztietan klasiko bihurtu dena, 7 urte geroago deitzen den kapituloa, eta oso ondo dago, nabaitzen edako literarioki estilo aldaketa, 7 urte geroago, berak idazten du bukatuta, handi 7 urte da, ikusten da Galeano dagoela mikroerrelatuan idazteko modua laburragoa da, eta liburu osoan hori dago, baina nolabait Galeano den hain berea diran halako esaldi borobilak eta hitzekin gauzak irudikatzeko daukan ahalmen hori, ez? Eta orduan, Oianari lan bat leitu nion, eskertu behar diot onartu zula, eta orduan egingo duguna da kapitulo bakoitzeko esaldi, pizka Galeano den ahalmen hori ikusteko, esaldi batzuk irakorri, eta ni gero Oianak irakorreko dut, eta nik ohatxon bat edo tartarika ibiliko gara. Bikain, berbanki. Beraz, irakurriko ditut aldi oro esaldi bat, eta beraz, zuk komentatuko duzu. Barkatuko didazu, aspaldidanik ez dut irakurri denen aintzinean, eta ez dut asko maite, baina hor eginen dugu. Beraz, lehena, azpigarapena ez da garapenaren etapa bat. Hori ondorioa da. Latinoamerikaren azpigarapena kanpoko garapenetik dator eta ura elikatzen jarraitzen du.
Bai, hori ez, garapena den, besteen garapena den ondodia dela. Iban Zalduak egiten duen sarneran, hori aukeratzen du lelotzat, ez? Hola, eta gaude eguna ala jarraitzen du, ez? Beraz, urrearen sukaja, zilajaren sukaja lehen kapituluan, beste esaldi bat. Diotenez, zaldien fejak ere zilajezkoak ziren Potosin. Hiriaren une gorenean. Oraindik ere, Eiffel doje bat eta garaipen arku bat daude Sukren eta diotenez, hango Birjinaren bitxiekin ordain litake Boliviaren kanpoko zor ejaldoia. Eta beste bat, eta hala ere, indiarrek harima zutela erabaki zuen aita santuak. Bueno, hemen ikusten da, ez, Potosi da liburuaren alako irudi bat, ez, muin aberatsa edo deitzen dena, eta, bueno, gazteleraz behintzat badago, ez, Baleun Potosi. Eta oso gadesti edo oso baliotsua delako, eta Potosin kontatzen du bi kapitulutan nola izan zen godaldia, eta nola izan zen, porrota. Eta nola hain aberatsa izan da, munduan sortutako izila guztiaren parte importante bat, Potosit, historikoki Potosit, ez zuten lortu edo ez zuten egin, ez zuten esfortzu hori pulamentuzko hiri bat sortzeko eta biztanleentzat pulamentuzko zerbitzuak eskaintzeko, ez? Eta beste biak, irakurtzen dituzun beste biak dira Eliza Katolikoaren eragina, ez? Nola jende guztia pobrezi langileak eta pobrezian bizi ziren, eta bermaiz Amabirjin, kriston, Eiffel dorme bat eta garaipen asku bat eta eraikitzen zuten hango aberatzek, eta nola Amabirjin batean arrai bitxiak eta kriston dirutza balio dutenak. Eta azken esaldia, egon zirela aita santua eta inguruko guztiak, erabakitzen, indiarnek adima zuten, ala ez. Azkenean, indiarnak esklaboak izan zitezken, ala ez. Dirudienez beltzek ez omen zuten haien iritziz, eta indiarnekin zalantzan egon ziren, azkenean onartu zuten, adima zutela, baina nola besteak admireketan zeuden, ez zioten kasurik egin, baina... Bai, argi-garria Potosiko adibidea aski beldurgarria da gisa bat, ez? Beraz, bigarren kapituluan, azukre erregea eta laborantzako beste monarkak, beraz, hor beste esaldi bat. Mendebaldeko hemisferioan dago eskualde azpigaratuena Mendebaldeko hemisferioan dagoen eskualde azpigaratuena da gaur egun Brasilgo ipar-ekialdea. 30 milioi pertsonentzako konzentrazio esparru erraldoia. Azukrearen monolaborantzaren oinordetza jasaiten du. Bai, Brasil orokorrean bintzat hegoaldoikoentzat da Latinoamerikako ez ezagun bat, ez? Nola espainolez ez duten hitz egiten, eta Brasilgo liburuaren aurkikuntza bat da Brasil deskubritzea eta ezagutzea ondo, ez? Eta ipar-ekialdea oso aberatsa zen jangaietan, eta bertako jendea ondo bizi zen, lehenengo kolonoak ere, ondo bizi ziren, jangai asko zeudelako eta aberatsa zen. Baina erabaki zuten hori guztia moztu eta azukrea jarri. Eta azukrea eta monolaborantza kontzeptua oso klasikoa dela liburu osoan, eta orduan janari gabe geratu ziren, eta
eta nolabait frutatan eta jangarrietan aberatsa zen toki batean basamortu bihurtu da, pobretu da lurra, eta gaur egun horren ondorioz basamortua da toki Pernambuko eta iparralde Brasilgo toki pobrena, baina gaur egun ere, kontatzen dut duela 50 urte, eta uste gaur egun ere horrela dela, janaria garestiagoa da ipar-ekialdean Sao Paulon baino. Ondorio horiek, ez? Hori da. 3. kapituluan boterearen lurpeko iturriak. Astronautek lehen giza aztarnak inprimatua utzi zituzten ilargiaren gain azalean eta 1979ko uztailean Balendriaren aitak Werner von Braunek pentsari jakinarazi zion Estatu Batuek urruneko estazio bat jarri nahi zutela espazioan. Helburu hurbilagoekin hala ere. Beak eta plataforma zoragarri horretatik adierazi zuen, lurraren aberastasun guztiak aztertu ahal izango ditugu, petrolio putzu ez ezagunak, kobrea eta zink mehatzeak. Bueno, hor dago pizkate Galeano testuan lehen egon geha komentatzen zinismo edo humore puntu bat eta hor dago, eta hor ikusten da, ez? Ilargia dena hola ez euforia zientzia eta hola ilargira, eta nola zientifikoen behintzat nagusiak adi ziren pentsatzen, hortik nola lortu, deskubritu gabe zeuden petroleo eta beste mehatze eta horiek hortik arnapatzeko, ez? Eta bueno, eta ja, kapituluetan asko sartzen da ja Estatu Batuak, ez? Aurreko kapituluetan Espainia eta Erresuma Batua edo Inglaterra ziren nolabait tekin ateatzen zutenak, eta hemen ja ikusten da, 19. mendearen bukaeran eta 20. mendean, Estatu Batuetako kolonialismo berria. Mil esker. Beraz, 4. kapituluan, heriotza goiztiarren historia, Paraguairen aurkako aliantza hirukoitzaren gerrak suntsitu zuen garapen independentearen esperientzia jaskatatsu bakarra. Paraguaik Argentinak baino biztanle gutxixeagoa zuen gerraren hasieran. 250.000 paraguaitar baino ez ziren bizi 1870ean. Seirena baino gutxiago. Bueno, Paraguai da beste ez ezagun bat, Paraguai pobrea da, gaina ez dauka lapurtzeko gaza asko, eta gaina nazi asko errefusiatu ziren eta diktadore bajarren zuten Stroessner, eta egon zen nolabait hamarkada ilun batzuk, baina Paraguai bere momentuan izan zen oso toki aberatsa, eta independentzia ondoren izan zen nolabait benetazko nazionalismo bat landu zuna bertako garapenari begira, eta oso emaitza, batzuk esaten dute diktadore bazela edo ez, eztabaida dago, baina lortu zuna bertako aberastasuna nolabait banatzea eta proiektu independente gisa garatzea, baina Paraguai pizkan mapan irudikatzen baduzue, itsasora ateratzeko dauzka Argentina, Uruguai eta Brasil bidean. Eta Erresuma Batuak adizen liberalismoa bultzatzen, eta kaiak oso importanteak izan ziren kolonizazioan, eta diru iturri oso importantea, eta orduan kaia nolai blokeatu zuten. Paraguai ez zelako sartzen librekambismo politika horietan, orduan boikoteatu zioten irteera, baina hala ere
ermea nolabai presidente, ermea bat eginda ez zuen etxi, eta Brasil eta Argentinaren artean, inglesen diduarekin, eta Uruguai oso ermealde txikia izan da, lagunduta, baina Galeanoko Uruguai izan da, zaten du, bueno, gu junginen konpasa moduan, benetan genuen potererik, adazatu ziren, eta populazioaren erdia baino gehiago hil zen, eta gizonezkoen bi eren baino gehiago hil zituzten. Etxi ez zutelako. Eta gero, banatu Paraguaia handiagoa zen, zati batzuk juntziren Brasilera, zati batzuk juntziren Argentinara, eta berak esaten dut, Uruguai da ezen ez egun, eta jarraitu zuen beti bezain txiki izaten. Hori da, mil esker. Bai, hor argi ikusten da, naiz eta batzutan izan diren momentu baten duen Amerika Latinak nahi izan duen pixka bat atera hojetatik, ez zieten uzten hango agintariei. Beraz, 5. kapituluarentzat bipiltzearen egitura garaikidea, emakume zaharra makurtu egin zen, eta eskoa astindu sua auspotzeko. Horrela, bizkarra okertua eta lepoa luzatuta, dena zimujetan kiribilatuta, aintzinako dortoka beltz bat zirudien. Bizkarrean bere egurrezko eta latorrizko txabola okertu hori ere, eta hartarago Sao Pauloko aldiri bereko beste txabolak. Bere aurrean, ikatz koloreko ontzi batean, ura irakiten ari zen, kaferako. Latatxo bat altxatu zuen ezpainetara eta edan augetik burua astindu eta begiak itxi zituen. Esan zuen, Brasil enozo, Brasil gurea da, hiri bereko erdigunean eta une horretan bertan Union Karbideko zuzendari exekutiboak gauza berbera pentsatu zuen. Bueno, pizka literarioki, hola nazionalismoa eta desberdintasuna, ez? Brasil zermea handia eta banketxeak egin zuten kanpaina bat, Brasil handia, eta hor nola, bertako emakumezak bat oso pobrea eta hola sinisten duen, ez? Eta nola bera, hola aldirietan bizitza, hola zentroko hola argiak ikusteko, Brasil da, eta desberdintasunekin, ejekutibo didudunak eta gauza beda dizen pensatzen. Hori da. Eta azken kapituluarentzat, beraz, 7 urte geroago deitzen dena, bi esaldi ditugu. Beraz, Haiti mendebaldeko hemisferioko egialdetik itxiroena da. Haiti mendebaldeko hemisferioko egialdetik txiroena da. Bertain, on garbitzaile gehiago dago zapata garbitzaileak baino. Txampon baten truke, oinutsik dauden bezeroei oinak garbitzen dizkioten aurrak dira hangoak. Ez baitute oinetakorik garbitzeko. Nahi duzu hori komentatu eta beste... Estatistikek irribarre egin arren, jendea izorratuta dago. Alderantziz antolatutako sistemetan, ekonomia azten denean injustizia soziala ere azten da berarekin batera. Brasilko mirariaren garairik ahaskatatsuenean, aurren eriotza tasa handitu egin zen egialdeko hiri aberatseneko aldi hirietan. Bai, hor daude bi zati, adierazle, kapitulu horrenaz, Haiti ezagunagoa da, ze pobreran eta ze idudi egiten dunez, hitzekin ze idudi, lagu zapata garbitzailea ze umeak eta ze pobre diren, han ere zapatak ere daude eta oina garbitzen dute, ez? Eta orduan, baina Galeano den hitzetan oso poetiko edo geratzen da, ez? Eta bestea da, ikusten dezue, jarne ditut ere literarioki edo idazketa mota desberdinak, ez? Batzu dira ala pizka poetikotasun batekin, eta beste batzu dira datuak, eta hola, eta estadistika desente dauka, eta estadistiken inguruan ere parma egiten du, eta hau honek lotzen du
lehen esan duguna, neoliberalismoa eta desberdintasunaren hazkuntza naiz eta ekonomia handia, nolabait barne produktu gordina, handitzen denean, horrek ez du esan nahi jendea hobe bizi dela, baizik eta han 20. mendearen 2. erdian eta hemen 21. mendean gero eta gehiago, ekonomia handitzea esan nahi du diferentziak handitzea eta gaizki bizi denak okerno bizitzea, ez? Eta hortan liburu hau, hori da garle. Hori Iban Zalduak ere esaten du bere hitzarmen. Mila esker. Beraz, orain hitzaujea aipatuko dugu hori da? Bai, hori da, hori bera. Beraz, hitzautziko dautzut, irakurtzen ja lan gehiago ja bukatu du. Mila esker. Ez horregatik. Bueno, Iban Zalduari eskatu genion hitzarmena egitea, guren ideia izan zen, bera Gasteizen unibertsitatean, bera idazle ezaguna da, Iban Zaldua, baina bera lanbidez historia ekonomikoko idakaslea. Eta orduan, helburutako bada, lortzen dugun bere ikasleek liburua irakurtzea, bibliografian jarrita eta hala, baina eskatu genion, 50 urte dira idatzi zela, nolabait 50 urteko epe hortan, pizkat ze aldaketak eta kokapen hori egitea. Eta orduan berak nolabait hitzarmean, 21 urte dira, batez ere bi ideia, ez? Lehenengoa da, liburuaren garrantzia azpimarratzea, nola liburu klasikoa da, Latinoamerikaren historia eta batez ere historia ekonomikoaren inguruan derrigorrezko liburua da aipatzeko, kolonialismoaren historia deskribatzeko derrigorrezkoa, eta hori da lehenengo partea, eta gero bigarren partea egiten duena da, 50 urte hauetan ekonomikoki ze aldaketak egon diren Latinoamerikan eta la. Eta hor, berak ere eztabaidatzen du, berarekin egindako aurkezpenean ere atera zen gaiaz. 50 urte ondoren liburua gaurkotasuna du, merezi du irakurtzea. Eta, batzuk Latinoamerikako neoliberalek esaten dute liburu hau katezismo eskertia badela, eta gaina pasata dagoela, eta bera defenditzen du, baiet, gaurkotasuna dula, naiz eta, 50 urtetan gauzak aldatzen dira, ez? Baina, nolabait, historia ezagutzeko kolonialismoaren historia batez ere, eta mekanismo ekonomiko, politiko eta funtzionatzen dute, bai, eta baita ere, gaur egun bereziki oso interesantea da, desberdintasunaren handitze hortan, berak azalpen bat ematen du. Ni duela gutxi irakurri dut Martin Caparrós badago idazle kazetari Argentinarra, Madrilen bizi dagoen, eta idatzi du Ña Amerika izeneko liburukote bat, eta hasieran berak aipatzen du. Zer da, bera Brasil eta Haiti kentzen du, Espainia hitz egiten duen Amerika hartzen du, ezagutzen du lako hori, eta sarreran esaten du, Galeanok idatzi izun hori, baina duela 50 urte dago, hori liburu hortan badaude eztabaida, Galeanok aitortzen du, eskernetik idatzitako liburu bat. Problema da, apolitikoa direnek, apolitiko parentesiastean, ez dutela aitortzen eskuinetik edo neoliberalismotik idatzita dagoela. Baina hori aitortuta da, bibliografia opado du, eta gero batzuk esaten dute, baina hori kritikoa da, bera
berari da zergatia bilatzen, hau zergatik gertatzen zaigu, zergatik gertatu da. Eta nik uste dut, hori, eta honek ere, Caparrós honek ere aitortzen dio hori. Gero esaten du, aldaketa, igual komeni da ere, zer aldatu dan oain Latinoamerikan ez, 50 urte horietan, eta nik uste berak aipatzen ditun hiru gauza, bai, hola gauza. Bai direla azpimarratzea, eta diferentzia dira, noski. Bada, gizarte urbanoa bihurtu dela, Galeanoren garaian nekazaritza eta landa eremua asko garrantzitsuagoa zen, asko proportzioan behintzat, asko jende gehiago bizi zen han hirietan baino, oain Latinoamerika da munduko kontinente, Ego Amerika, kontinente urbanoena, bigarrena da feminismoaren olatua, Galeanok ezun. Urrengoa da indigenismoa, oain politikoki eta indigenismo oso adira. Indigenismo gaina toki batzutan ez, baina beste batzutan esaten duena ez dela eskuinekoa eta ez dela eskernekoa, eskernarekin oso esperientzia txarrak egon direlako, estraktibismo, hori ez, ekonomia eta nolabait populazioaren maila ekonomiko igotzeko, bultzatu direlako meategiak eta horiek egon dira indigenen tokitan eta nolabait inbazio ekonomiko kultural bat egon da, eskerna egon denean ere, hiru aldaketak, eta orokorrean ere aipatzen du, eta nik uste seguruena izango da, aldaketa handiena, baina nolabait, igual horietako batzuen ondorioa, eta da emigrazio masiboa. Latinoamerika izan da immigrazioaren tokia, pentsa. Espainiako gerra zibilaren ondorio zenbat jende joan zen, hemengo inguruko baserneetatik zenbat. Eta orain behar naiz, jendea alde egiten du. Eta berak, aipatzen du, eta Galeanorekin godatzen da, Galeano, bere liburuan dauka parte bat, iraultza badator, Kubako eta aberatzak kontuz, iraultza badatorrela. Eta Caparrósek esaten du, emigrazioaren parte importante bada, proiektu politikorik gabe pobrezitik ateratzeko eta individualismoarekin eta irtenbide individuala den ondorioa. Nola irtenbide kolektiborik ez dagoen, jende nola gaztea prestatua eta hola, bere etorkizuna ez du ikusten han eta emigratu egiten. Bikain, aipatu duzu oroaje, pixka bat hor deia hasi zira aipatzen liburu horren garrantzia, baina sakonki aipatu duzu jada, baina gehitzeko horik balin bada berdin kolonialismoari doakionez, edo besterik baduzu gehitzeko liburuaren garrantziaz? Bueno, esatea, nik uste lortu beharko genukela soziologia, historia, unibertsitatean, liburu hau irakurtzea. Boloniako profesoarekin eta gero eta zailagoa da, ikaslea gero eta okupatuago daude gauza epe laburreko gauza asko egin behar dute eta nolabait arnaz luzeko. Baina, nik uste halako klasiko bat euskeraz egotea aukera ematen du, igual ikasle guztiak ez bada ere, igual zati batzuk eta baita ere, irakasgaietan, eta gero batez ere amaierako lanetarako eta hola lan konkretu batzutarako, nolabait bibliografia, oinarrizko bibliografia
egoteko. Eta bueno, UEUk argitaratu du, UEU argitaletxea da, unibertsitateko esparruan, eta nik uste, hemendiko diez, unibertsitateko idakaslei eta ikaslariei eta ikaslei animatzea, jabetzea oso liburu garrantzitsua dela. Hori da. Bai, biziki garrantzitsua da, beti horrelako klasikoak euskarara itzultzen, ustez eskugarriago izanen da jendearentzat, eta lantzeko euskaraz egiten diren klaseetan hori segur da biziki garrantzitsua dela. Bukatzen ari dugu gure hitzaldi, gure tartarika, egan dezagun, eta aipagai izanen da ere aurten, urte berezia UEUrentzat, aipatzen alduzu Iñaki? Bueno, bai, UEUk Bernabet, horien nukan pensatuta. Igaz liburuak Bernabet amaduzte egin zuen, eta aurten UEUk Bernabet amaduzte, bueno, hori justo Berrogeita garren edizioa. Baina, bueno, ja prestakuntzatan, eta zeuden hemen inguruan, gaina, prestakuntzatan, eta udadan egingo dugu, hola, berrogeita garren edizioa, hauten jardunaldiak jakintza alorren inguruan, edo ikastaroa baino izango dira jardunaldia, topaketa, tartarika, eta hori da gure helburua, nolabait komunitatean solastea, inguruko gaiak, unibertsitate inguruko gaiak, euskeraz duela 50 urteko asmo berberarekin, zientzia zentzu zabalean euskeraz egitea. Bikain, mila esker handi bat, eta beraz jakinean atxikuko zaituztegu antolatuko diren ekimen guziorentzat bizan dena. Behitza aipatuko dugu lastak, jada pixka bat aipatu duzulako, beraz itzulpena sinpleki, baina pixka bat aipatu duzu deia, baina behitzen insistuko dugu horretaz. Bai, itzulpena lehenengo nolabait itzultzaile profesionalei esatea ni afizionatu bat naizela, baina, bueno, Bernabei urte izan dutela itzultzeko, nola inork ez du itzuli, saiatu nahi zela, zalantzak izan ditun, lagun batzuen laguntza izan nun, hemen kanpoan daukagu, Latinoamerikan daukagu, baina Xabier Artola aipatu nahi du, ni lehenengo kapituloa itzuli nun, ausartu nintzen, eta esan nion Xabier idazlea da, eta gauza asko den artean. Eta esan nion, Xabier, esaidazu argi eta garbi. Hemen geratzen naiz, edo jarrai dezaket. Egidazu kritika, eta bueno, esan zidan jarraitzeko, baina hobekuntza dako bide batzuk ere, eta ikasteko gauza batzuk ere jarrai zaizkida. Eta ni saiatu, ausartu nintzen saiakera delako, ni poesia edo pizkate, baina saiakera egia zen Galeano oso estilo, aberatsa du. Eta, bueno, asko ikasi dut, eta, bueno, badauzka oso liburu heterogeneoa da zentzu batean, eta da, parte batzuk dira lehen esan dudan bezala estadistika, eta informazio pragmatikoa. Batzuk esaten dute, hori niretzako nien generitzatik, hori niretzako oso erreza, ez? Baina, gero, kontua azten da zailtzen, ez? Eta gero, hola, hitz jokuak eta kontu horiek, hola, gaina gaztelerazkoa, orokorrean oso euskerarekiko, asko zede, dakite nola esan, irudi poetiko oso lodetsuak, nolabait esateko. Orduan, ni teknologia nator, interneteko korpusak aipatu nahi dut, badagola oso korpus interesgarria eta ez da oso ezaguna EHUk daukana,
eta da, euskerara itzulitako literatura liburu guztia daude konsultagarri 4 hizkuntzatan. Eta OEHD, derrigorrezkoa da, odotariko euskal histeria, izjoku batzuk, eta hola okitzen dira, badaude histeri batzuk, baina motz geratzen dira odokorrean, baina hizkuntzen arteko korpusa, edo, EHU korpus, oso integral. Gero dago enziklopedia, erregeak, aita santuak, apaisak edakize, eta hori euskaltzan dira, jaia dena eragita dauka, bilatzeko teoria, arazoak egon daitezke, baina zorionez euskal Wikipedia daukagu, hemen badago deskadi bat, eta horri eske nolabait bilaketa azkarra egiten duzu, eta ni fiatzen, hola, iruditzen zait, komunitatean garatutako tresna hori oso interesgarria da. Ez du ezer asmatu, baina lortu duna da dena toki batean jartzea eta gainera testu ingurua ematea, eta hola. Beste gauza bat, aipuak. Hori, seguruena zailena dira aipuak. 16. 17. Mendeko ez galeanok idatzita, baizik eta Fray Bartolomé de las Casasek esan zuen, eta claro, alde batetik estiloa da garai hartakoa, eta beste aldetik lexikoa, euskeraz igual erabili gabe edo aurkitzeko zailtasun handiekin, ez? Adibidez, borrokak, konkistaren garaian, borroka eta ze tresnak eta ze gauzak erabiltzen ziren. Eta hor, seguruena hobeto egin ziteken, ni nahi nun zati horiei igual klasikoetatik, 16. Euskararen klasikoetatik pixkat saiatzea sintetizatzen zerbait eta testu zati horietan zeo zer, ez kutsu hori ematea, eta, luzatzen ari zen kontua, eta, behar nun, pensatu nun lagun batzuei laguntza eskatzea, baina azkenean, zeo zer egin du, baina oso gutxi. Batzuk esaten zidaten, utzi gazteleraz, baina eske zati asko daude. Batez ere lehenengo kapituloan dela, hori ez, zilarna eta hola, eta apaisak, eta ez nun nahi, edaskinetan bakarrik, edaskinak ere, eta odaipu asko dago, edaskinetan gazteleraz ustea utziko nun, baina testuan txertatuta zeudenez, etornei behar ziren, testuan txertatuta, eta orduan edakin nun ez hori itzuli egin behar zela, eta seguruena hori izan da, parte ediz zailena. Galeano den estilo lodetxu horrekin batir. Kasualita ez, zenbat denbora jarri duzu? Pandemiak ondo etorri da honetan. Ni lehenengo kapituloa jubilatzen ari nintzela, prestatzen ari nintzen nire ermaitleta hori, eta lehenengo kapituloa egin nun. Eta, kontrastatu nun, batez ere Xabierrekin, eta Nahiarekin, eta hola, eta orduan, ermaitletan egin nun lehenengo goza izan zen Latinoamerikara 2 hilabetez jun, nire konputagailuarekin, ni bakarrik, eta orduan bidaiatzen nun bitartean, itzultzen nun, eta oso ondo pasa nun, eta hor, 2 kapitulo gehiago, gero etorri nintzen, eta uste batez, bukatu nun, pandemia bukatu nun, baina egiten nun itzulpena nolabait paragrafoz paragrafo, hola, bizkan. Batasun bat banekien, nahi beharko zula, bigarren, hirugarren. Orduan, lehenengo hortan, guztira urteta erdi, edo izango zen, pandemia etorri zen, eta bigarren pasaldi hori nolabait konsistentzia eta koherentzia eta lantzeko taula, hori itxialdi hortan, 2 hilabetetan lortu nun, eta gero, zorionez, UEUk onartu zuen argitaratzea, eta UEUk
dauka zuzentzaile persona bat oso ona dena, eta berak beste pasaldi bat egin zuen, proposamenak eta aldaketak eta egin genituen elkartekin, eta Iban Zaldua bera hitzarmena idazteko eskatu pasa nion testua, eta proposamen batzuk egin zizkidan, eta lasaitasuna ere eman zidan, esan zidan gustatzen zitzaiola. Eta, ueun ere argitalpen batzordean errebisatzen dute, eta baita ere esan zidaten, gutxienez balekoa bazula, eta orduan bi urte eta erdi izan da prozesu. Mila esker handi bat lan biziki edera da eta biziki baliagarria izanen dela orain historiako edo ekonomiako irakasleak ez dute gehiago aitzakirik ez lantzeko klaseetan, orain euskaraz itzulia da. Mila esker handi bat zinez, tartarika momentu horrentzat eta azken hitza uzten dauzut. Bueno, ni nahiko nuke, edo kepari. Ez, edo galdera, edo ekarpenak, edo iritzik, edo... Ean batzuk balditu duzten galderak? Ze gustatu zaizu egiten lan hortan, itzulpenean? Ze gehien gustatu zaizu? Egin dudan lan honetan? Zenbat ikasi dudan. Hori zen proiektuaren eta irakornetan neukan, eta hala ere gauzak hasten dira, eta itzultzen duzunean, irakurtzen behar duzu, sakonean, eta orduan liburutik ikasi du, baina gero zenbat euskera hobetzeko eta nire burua nolabait prestatuago, nik uste hori universitarien helburua hori ere badela, gero eta gehiago jakitea eta hortan disfrutatzea, eta hori ikasi dudala ondo pasatuta. Beste galderarik? Ez du da, momentua da. Ausartuko naiz. Egan duzu gogoko zenukela unibertsitateetan eta gehiago irakurria izaitea eta bibliografietan sartzea. Egan nahi du gaur egun Hego Euskal Herriko unibertsitateetan ez dela sartzen klasiko bezala hori bibliografian unibertsitatean? Ez da ekonomian, ez da historian, ez da soziologian ere? Ibanek esan da, duela gutxi arte sartuta zegoela, baina nolabait eta berak saileko kidei esan zienean euskera zegoela, eta hola, nolabait zahatzat daukate. Eta, pensatzen dugu gauza berna, interesgarriak ere egongo dela, eta hortan dirudienez ez dago. Gero soziologian, egon naiz lagun batekin, eta berak bukatu zunduela 5-8 urte. Eta berak esan zidan, bai bibliografian, berak ez zula irakurri, baina bibliografian bazula, eta hola. Nik uste, esango nuke orokorrean ezaguna dela liburua, irakasgaiden batean edo bestean bai aipatzen dela. Eta gero nik uste sozialki eta oain mugimendu internazionalista ez da gazten artean zoritzarnez ez dago oso edatuta. Baina bai nik uste adibidez Latinoamerikara bidaiatzen duen jendeak nik uste referentzia moduan badula. Hori ahaztu zaitezatea zu irakurtzen. Munduko bidai liburuen artean konsideratuta dago Amado onenen edo irakurmen edo bidai liburu bezala ere ikus daiteke. Bidai liburu ez gira bezala, baina zu nahi baldin baduzu Latinoamerikari buruz sakonean jakin bilakaera politiko-ekonomikoa eta hola, halako bidai batean testuingurua nahi badezu edo behar baldin badezu, Daphne Rockmezko liburua da. Eta loturik, ez dakit badakizunez, baina Latinoamerikan berean, 50 urte ditu liburuak, eta belaunaldi gaztean referentzia bat ote den oraindik? Bai, gazteleraz.
siglo XXI ditzen, hogeita batgarren mendea da argitaletxe, Mexikoko argitaletxe oso famatua, mundu universitarioan, baina zentzu zabalean, eta da inoiz saldu den gehien saldu den liburua argitaletxeko historian, eta gaur egun ere orain asko saltzen da, edizio berezi bat, adibidez, nik uste Espainiako estatuan ez duela arrakastarik izan, baina Latinoamerikan edizio berezi bat egin dute irudiekin, eta la unibertsitateetan klasikola, bibliografietan dago, ade gehiago. Neoliberalek badute nolabait lerro bat liburu honen kontra aditzeko. Tartean hor dago neoliberalen talde bat, tartean Vargas Llosaren seme bat dago oso nahiko famatua da, eta hola think tank edo horietako pentsamendu kudeatzaile horiek, ez? Eta behin eta bermeido adi dira liburu honen kontra, esan ez zazkituta dagoela. Eta gaina Galeanok hil baino 5-6 urte lehenago esan zuen liburu hau, ba igual ausartegi izan zela, eta nola data horietan, ba igual ezun hobi idatzi izan ez bano, baina gehiago zen ze idazlek ez du, edo idakaslek ez du, Bernabé uste bedandoago, Bernabé uste lehenago idatzitako zerbaitetaz esaten, igual oain hobeto egingo nuke, berak elkarnaizketa hortan, idakor nahi dut, noski. Eta esaten zuen, claro, ekonomia politikoaz idatzi zula, eta jaia zekiela ekonomia politikoaz, nola bai. Baina, seguruena, hain zuzen, horregatik gai izan zen, Pidaten eta Modiozko nobeletan bezala, ekonomia politikoa, berak igual ezekien asko, baina gu baino gehiago. Eta oso ondo dokumentatu zen, eta egin zuen divulgazio, divulgazio nahiko sakona da, baina divulgazio lan bat oso na. Baina hori esan zuen ez, aprobetsatzen dute esateko, berak ere esaten zuen, baina hori da nolabait, artista edo egilearen auto-hobekuntzarako grina hori. Nik irakurrita horrela interpretatzen dut, uste horrela dela. Beste galderarik? Nik banuke bat hori loturik. Behin, gizon bat egin nion irakurri nuela frantsesez eta anitz maitatu nuela eta guzti, eta harek erantzun zidan, bai, ongi, baina idatzia omen izan zela honen antitesia, ez da iloziotaz de Latinoamerika edo ez dakit hortaz dakizun zerbait edo zer diozun. Bai, justu lotuta dago. Vargas Llosa hori da, Los idiotas de Latinoamérica, idatzi hiru egile horiek dira, hor daudenak, seguruena Vargas Llosa fundazioak ordainduta. Hortaz hitz egiten, bai. Eta honek Caparrosek ere zentzu batean esaten du, erroa beti bestei botat. Eta nik oso idakorra dut, eta bera ez du hori ez du bestei botatzen, laugarren kapituluan bera herrialdeak independizatzen direnean eta hola, bera erroa bertako libertadore edo burguesia hundi horri lepodatzen dio, aurrera ez egitea eta jarraitzea, nolabait beste oso, baina gerotan esaten du, askoz hobeto esaten du, baina esaten du, askoz errezagoa da rentista izatea, ekintzaile izatea, baino, gauza bermeak asmatzea baino, hola, Europatik ematen digute dira, haiei saltzen didegu,
eta Caparrosek ere egon da Donostian duela bi egon. Eta bera argi dauka ekonomikoki eta Galeanok jarraitzen dula, Latinoamerika gaude egun, jarraitzen du kontinente desberdintasun handieneko kontinentea da, oraindik gaude egun. Makroekonomikoki erdian dago, ez da nolabait produktu gordina handien daudenen artean, baina ez da pobrenen artean. Baina pobrea dira munduko pobrenetakoak, desberdintasuna da inun, baino handiago. Orduan, kanpora botatzen dela erroa, kanpora botatzen da erroa, baina gertatzen da, barnoko horiek kanpokoen zerbitzu daudela, ondo doakielako minoria horri, baina estrategismoan jarraitzen, eta Caparrosek oso polita esan zuen. Eske Latinoamerika da kontinente bat nun jendea gero eta gehiago ez da behar lan egiteko, teknifikazioarekin eta hola, batez ere nekazaritzan eta hola, langile gutxirekin gauza asko egiten da, mehatzaetan ere, robotak eta, orduan, ez du jendea behar lan egiteko. Eta munduan gero eta gutxiago, baina gutxienez behar da jendea konsumitzeko. Gutxienez behar da jendea diru apur bat, hamburguesa bat erostera joateko, edo ez baina han nola, ez da, bertakoentzat ekoizten da, kanporako, konsumitzeko jendea ere ez da behar. Estatua behar da, polizia eta armada aberatzak defenditzeko. Eta hori da, Galeano den nolabait mezua, eta Martin Caparrosek kritika egiten dio Galeano di, baina funtzean ados dago. Baina hor bai dagoela eskuin edo neoliberalismo barruan, eske hain eragin handiko liburua dan, ze badago talde antolatu bat liburuaren kontra egiteko. Mila esker handi bat. Azken galdera bat? Hortan utziko dugu, mila esker handi bat, tartarika momentu jentzat, zinez, biziki interesgarria izan da eta ustez gauza asko ikasi ditugu. Utziko da utzuta azken hitza? Mila eskerrak ematea, zuei guztiei, etortzeagatik, antolatzaileei, eta liburua horrela ateratzen lagundu didaten guztiei.